Joseba, ba, izugarria gaur ba, bizitakoa. Bai, egia esan, bueno, e, amets bat, erraditate bihurtua, ez, azkenean, e, bagenekin, ba, bueno, e, olako helburu ba lortzea oso zaila dela, eta sorionez, ba, bueno, e, posible, posible egin dugu, eta eta hala ikustea jendea ez, nolako postaz, postakin, arpegietan, ba, bueno, e, ikaragarria. Mila zale hemen, hainbeste donostin ipuzko osoan, gaurko zoriontasun, zoriontasuna azte zina. Bai, egun oso, oso berezia, oso polita bizitzeko, eta bueno, ba, zorionez bizitzaren bizitzen nahi geha ez, bala ge, ba, genekin zaila esango zela, baina arerioa ebetxean jokatu eta oraindik adenta gehiago, baina bueno, e, gure partidua egin dugu, seriogon gongea, eta zorionez, ba, elburua lortu dugu, eta oso suposik. Eta no guztiak irabazi dituko pan, orain finala ere irabazi egin, berda? Bai, elburua hori da ez, e, lortu dugu finalera iristea, baina bueno, ez gea horrekin konformatzen, eta bueno, finala irabaztea jungo gara. Aritzekin, aritz, ogeita urte ondoren berriro reala finalean, real zalentzat gau ja. zora garria. Pasaba bat ez, e, bagenekin honea torri eta e, partidu oso kompleto aimara gendukela. Malburu elortzeko, e, nik uste, ah, bueno, e, atzen e, oso seguru ikusi gehala, e, bagenekin gol bat sartu barra gendukela, eta, e, eta bueno, e, oso pozik ez, e, balortutako helburukin, etorritako jendekin, eta, eta hau pasaba da. Eta, bueno, zu esan dezu bezala, taleak neurketa oso seria egin du, oso sendoa garitu da, eta, bueno, bizitakoa gaur Miranda milazaleekin, azte zina izango da Ba, e, gau, azte zine, ez, e, bagenekin ez, e, aurreko partidun gauzak oso zai jarri izkigutela. E, Honea torrita nik jakin barra e, nola jokau, e, ba, han egin genitune errore gehienak ez egin, eta eta ala izan da, ez, e, nahiko, nahiko seguru sentitu gea atzekaldeen, eta, eta bueno, aurrekaldeen e, saiatu gea ba, ba, momentu maten e, gola lortzen penaltiz etorri da eta esan gauz horagarri da. Eta, bueno, azken pausa falta, finala ira azta. Bai, e, iritsi geha ez, baina nik uste merezim handu handikin, partiu guztik irabazitu eta, eta bueno, e, eraban merezita daukeu, e, finaleko pase hori eta, eta bantxe bertan, ba, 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 bueno, e, ligan pentsatuko dugu, baina iristen da momentu, ba, finala mila.